Ja, Donostia ikusten dugula, erreferente bat izan behar dula, delako hiri handienen artean, Euskal Herrian dagoen hiri euskaldunena, eta horretik papera nahiko garrantzizko hartzen dugu Euskal Herria euskalduntzeko prozesu honetan. Baina garbi dagoena da, eta dato bada, Donostiarren 10 erabileretatik euskarazkoak bira ere ez diela iristen. Orduan horz, akatzaren batzuk badaude, horren buelta emateko ekartzen dugu plangintza. Irizpide nagusia izan beharko luke gure ustez, euskaraz egin daitekena, euskaraz egitea. Lehenbiziko zutabea, eta hor kontzeiluak oso ondo esplikatzen du, landu behar nadala herri gogoa indartzea. Nolabait herriak sentitu behar du, euskaraz bizinen dula. Eta Donostian badago herri gogoa. Guk uste dugu datuak hor daudela. D matrikula interakoa ereduan gehienak nabarmen gainean matrikulatzen dira Donostian, salaketa ugari izaten dira euskara ezin dutelako erabili administrazioan edo beste lekuetan egiten direnak. Korrika orain dela laste batzuk izan da, eta ikusi da zenolako arrakasta edukidun. Administrazioak euskara erantzuten duenean edo egiten duenean garbi ikusten da euskalduna berehala euskara pasatzen direla. Eta datu horiek izaten dute herri gogo bat badago. Euskararen herrian euskara nagusi izan behar du. Gauza simple ematen du, baina kontzeptua nolabait jendeak asimilatzeko baliabideak gastatu behar bali maia, gastatu ikoia. Baina jendeak kontatu behar du Euskal Herrian gure hizkuntza euskara dela eta nagusi izan behar dula. Eta irizpidea izan beharko lutzeke, guk erabiltzen dugu berdintasunezko estatusa eskatzen diogula euskarari, baina berdintasuna politiko asko erabiltzen dute beste esan nahi batekin. Gu berdintasunetaz etziten deunean esan nahi dugu. Zamora batian, Osoria batian, espainolak erderaz etziten duten bezalaxe, guk hemen euskara etziten behar dugula, Donostian. Gutzako berdintasuna hori da. Han, espainola etziten duten bezalaxe, hemen euskaldun bat eusilekuta joan da, euskara etziten da. Gusten euskarari funtzio esklusiboak ematea. Eta horrek esan nahi du, badaudela gune batzuk, udaletxe barrun ere bai, edo departamentu batzuk, igual denek danak euskaldunak direla, baina ez du euskaraz lan egiten, dituzte bere txostenak lan egiten, euskaraz egiten, lehentxio geosio baten batek irakurri behar duelako txosten hori, eta gura erraduna da, askotan gertatzen zinegutzikin. Jarri ezagun departamentu bat, ejemplo bat, hirigintzako txosten bat behar dute, barauzen plan berezi bat buruz. Eta gai dia, bertako euskaldunak euskaraz egiteko plan hori. Baina bere arduraduna, bere zinegotzia erdalduna da. Eta normalian, erderaz behar izaten dute horrela eskatuta zinegotziak, edo euskaraz egiten badute, behar dituzte bilana, bat euskaraz eta besti erderaz. Hemen konzeptua argi gehitu behar duna da, arazoa ez dira euskaldunak euskaraz egin dutenak lana. Arazoa da, ulertzen ez duenak, goiti duten kontzejal hori. Eta hori konpontzeko, hiru aukera bakarri daude. Bata da, kontzejal hori euskalduntzea, beste bada kontzejal hori dimititu eta bestea jarri euskalduna. Eta hirugarren izango litzake, itzultzea erderara. Nolabaite, itzulpen zerbitzuiek erabiltzea, normalen erabiltzen dira erderatik euskarara itzultzeko, euskaratik erdera itzultzeko. Baina egia da, horrek ere gasto bat suposatzen dula. Ez izango litzake. Orduan, guk gura postua da, hor daitezen kargo politikoak, euskalduna izan daitezela, nolabaite funtzio esklusiboa eduki izaketen langile horiek eta departamentu horiek benetan funtzionala izan daitezen. Konpromiso hartzen dula euskeraz bizitzeko eta lan egiteko.